Asko katramilatzen gara hitzekin, asko indartzen dugu testua, baina oso gutxi eragiten dugu kontestuan, ez? Oso gutxi egiten da, eta nik uste dut dagoen percepzioa dela asko dagoela oraindik egin gabe, benetan herri honetan bake egoera batean gaudela, ez? Guke formulatu genuen bakerako euskal bidean lau ataletan eragin egin behar zala, bata zen biktimen atala, beste bat etaren armagabetzea, beste bat preso eta islarien atalean, eta beste bat lurraldearen desmilitarizazioan. Lau kanal dira, eta esan dezakegu, biktimen atal horretan, biktimen errekonozimendu eta reparazioaren, eta empatiaren atal horretan aurrera egin dugula, baina bestietan geratu gara utzean, ez? Orduan, nik esaten dut hau dela ekualizadore bat bezala, ez? Musika ekipo baten ekualizadorea bezala, nun lau kanal dauden, batak asko egiten badu aurrera, baina besteak ez badira mugitzen, orduan soinua ez da ona izango, ez da ondo ekualizatua, ez da ondo orekatua aterako, ez? Esaten dudan moduan, eragin behar dugu beste hiru kanal horietan, azken finean musika hori, ez? Bakearen musika, hobeagoa izan dadila, eta eragitea esaten dudanean, ez dut esaten, berbaen bitartez edo hitzen bitartez, baizik eta ekintzaren bitartez. 78 ekintza agertzen dira, 78 ekimen zehatzak agertzen dira, nolabait 78 karpeta zabalik uzten ditugu mai gainean hasteko betetzen, batzuk jada badaukate bide bat eginda, baina egin nahi duguna da bide hori nolabait bete eta bide hori kulminazio batera eraman. Asko geratzen zaigu egiteko, agian ez gara ados ipiniko formulazioan, baina esaten dudan moduan ia ekintzetan ados ipinten garen eta ia hasten garen bide hori egiten. Eta horretarako guk identifikatu nahi ditugu 78 ekimen horiek beharrezkoak izango zirenak, benetako memoria, benetako bakea eta elkarbizitza normalizatu bat eragiteko eta eraikitzeko herri honetan, eta proposatzen duguna da honetaz hastea engaiatzen eta honetaz eta honekin hastea lan egiten. Planteatzen dugu hau ez dela planteamendu itxi bat hainbat pertsonekin, hainbat eragileekin, hainbat instituzioekin alderatu nahi dugu, baina nahi dugu baita ere hau bihurtzea EH Bilduren pertsona guztientzako nolabaiteko lan gidoia, nolabaiteko ipar orratza ekimen praktikorako. Honekin bagoaz bakea praktikan era zehatz batean eraikitzera.